Azkenaldian bizi izan duguna ez da batere erraza izan. Itxialdian egon gara. Herria bera ere itxita egon da. Ez dezagun irudi hau betikotu. Iritsi da berriz elkartzeko eta bizitzeko momentua. Iritsi da pertsonak igo eta herriko komertzio, taberna, jatetxe eta sagardotegiak zabaltzeko unea. Eman diezaiogun bizia gure herriari. Zabaldu dezagun berriz ere Astigarraga. Astigarragako udalak, Astikorekin batera, proiektu berria jarri du martxan. Guztion azokan 20% deskontua duten bonuak eskura ditzakezu. Oso erraza da. Sar zaitez guztion.astigarraga.eu satarian eta aukeratu non erabili nahi dituzun zure bonuak. 10, 20, 50 eta 100 euroko bonoak dira. Ekimen honetara atxikita dauden herriko establezimentuetan gastatzeko. Bonu horiek balio dutena baino 20% gutxiago ordainduko duzu. Klik eta listo. Aukeratu duzun denda edo jatetxera joan eta gozatu deskontuaz. Bukatu da itxialdia. Eman diezaiogun bizia herriari.